Enpresen erantzukizun soziala normalean ondasunak eta zerbitzuak modu eraginkorrean ekoizteko jarduera osagarri gisa ulertzen da, hala ere. Enpresa publikoetan kontzeptualki alderantziz gertatzen da. Bere konpromiso soziala aurrez ezarriak dago. Eta hori ondasunen eta zerbitzuen ekoizpenaren eraginkortasunarekin alderatu behar da kontzeptualki, helburu orokorrak kontuan hartuta. Enpresa publikoaren eredua handiagoa da kooperatiboen edo kapital enpresen ereduarekin alderatuta. Enpresa publikoak interes orokorraren arabera definitutako azken helburuak ditu. Kooperatibek langileen, hornitzaileen edo bezeroen interesak defendatzen dituzte, eta kapital enpresek, berriz, inbertitzaileen interesak. Hala ere, helburu teorikoak bakarrik ez dira nahikoak. Enpresa eredu bakoitza benetako ekoizpen eraginkortasunarekin konparatu behar da, interes orokorraren helburuak balio handia dute, baina produkzio eraginkortasun egokia izan ezean, ez da eredu hori erabat defendatu daitekeena. Antzeko zerbait gertatzen da kooperatiboen eta kapital enpresen kasuan. Helburu teorikoak kooperatiboek hobeto betetzen dituzten dirudite. Baina benetako eraginkortasunarekin alderatzea beharrezkoa da balorazio objektiboa egiteko. Balorazio hori ez da beti orokortu behar. Sektore eta kasu konkretu batzuetan enpresa publikoak hobeto jardun dezake, eta beste batzuetan kooperatiboak edo kapital enpresak. Horrelako azterketa objektiboa funtsezkoa da gorabidean dauden herrialdeetan politika ekonomikoak diseinatzeko eta mendebaldeko ideologia dogmatikoen aurrean erabaki egokiak hartzeko. Azkenik, enpresa publikoen eta pribatuen eraginkortasuna alderatzea ez da erraza. Faktore askok eragiten dute, batez ere enpresa modalitate bakoitzaren helburuekin lotutakoak. Ondasunak eta zerbitzuak ekoizteko jarduera kudeatzeko eraginkortasuna neurtzeko, adierazle ugari eta konplexuak erabiltzea beharrezkoa da, baina horrek soilik ahalbidetzen du eredu bakoitza modu objektiboan baloratzea.